Internet sekulakoa da. Benetan da azkarra. Milioika pertsonak argazki mundial bat deskarga dezakete. Mugikorra konektatuta balego, norbaitek hau ikusiko luke. Amaren bularretako hartu genuen eta nire lagunak friki bat ematen dut, ezta? Gero argazkia bidali zidan. Orain begira Bluetootharekin ordenagailura pasatu. Gorde, eta botoi hau sakatzen baduzu, interneten jartzen duzu, eta orduan ezin da ezabatu. Ez! Burutik jota zaude!